nire kotxea hobea da, brum, brum, brum. Ez, zure kotxea da hobea, brum, brum, brum. Ei, bai ez nik esku batekin bila dut, abestarekin buitzea. Banik zigarro bat erreko dut. Itxol, telefono dein badakat. Bai, nor da? Ba, guazen karrera egitera. Ba, guazen karrera egitera. Brum, brum, brum. Segurtasun uala jarriko dut. Klik, klik. Eta musika ez dut oso hartu jarriko. Obe kotxean mugikorra ez erabiltzea. Bestela norak arreta galduko du. Nora, ez den beste hain azkar gidatu, ze bestela ez tripularri galduko du. Lasa, nik ez dut hain azkar gidatuko. Bazen egin ume kuadrilla bat, asko dibertitzen zirela jolasten, baina kuadrillako bi umek mobila izan zutenean hau pasa zen. Yeah.